Urte bat igaro da udal hauteskundetatik eta azken hilabeteotan egindako lanaren balantzea egiteko unea iritsi da. Bildu indarre sartu zen agertoki politiko eta instituzionalean jendartearentzako eskaintza argi batekin. Euskal Herriko eraldaketa politiko eta sozialaren bultzadaren buru izatea. Jasotako herri babesa handiaz baliatuz, hau izan da ere Bilboko udalean hartutako norabidea lehendabiziko urte honetan. Aipatutako une politikoak erabaki berriak hartzeko beharra eskatzen du, alegia, politika egiteko eredu berriak abiatzea. Hauze da legegintzaldiaren xede eta erronka, jakinik ere Bildu ezinbesteko indar politikoa dela onartzen ez duten horien aldetik, oztopo eta erresistentzia handiak jasoko genituela. Egoera hau egiaztatu ahal izan dugu azken 12 hilabeteotan. Garai berriak dira, aldiz zenbaitek nahiago dituzte politika egiteko eredu zaharkituak, hau da, agintean oinarritutako politikak. Honela egiten du gehiengo absolutuak itxututa gobernu batzordeak. Azkuna jaunari 2011ko maiatzaren 22an izandako garaipen elektoralaren ondorioz norberak esandakoa gogoratzen nahi diogu. Apaltasunez gobernatuko zuela esan zuen. Aitzitik gehiengo absolutua botere absolutu bilakatu du PPek Estatu Espainiarreko gobernuan egin bezala. Botere absolutua eta arrabola izan da haren ekimena, bereziki gure talde politikoaren kontra erabili duena, udalbatza eztabaidetatik alboratzen saiatzeraino. Honen adibidea da, Bildu mozio bat eztabaidatzeko debekua jaso duen talde bakarra izatea, Garoñako zentral nuklearari dagokiona hain zuzen. Azkunaren gehiengo absolutuak ere Bilduk aurkeztutako mozioetatik bakarra baino ez onestea ahalbidetu du, Garekogortako parke eolikoaren harira. Halaber, hain handia da haren arropuzkeria urte bat igarota oraindik ere ez duela legegintzaldirako gobernua plana aurkeztu. Ez dakiguna da, honetarako ez den gai izan edota ez duen egin nahi izan. Webgunean aurrekoaren plana egoten jarraitzen du. Aurtengoan Bildu kalde batetik eta PNV, PP eta PSE tripartituak bestetik, defenditzen ditugun bi hiri eta jendarte proiektu antagonikoak agerian geratu dira. Andonialdekoa jaunak etengabe errepikatzen digu udal batzarretan. Eta bai, arrazoia dauka, guk ez baitugu beraiek saldu nahi duten hiri eredua konpartitzen. Hauena, espekulazioan eta ladrillazoan oinarritutako hiri eredua da. Egungo krisialde ekonomiko larriaren eragile nagusia, denon diruaz bankaren erreskatea egitera kondenatu duena. Behin eta berriro esaten dute, ez dugu nahi ukitu ez garbiketarik, ez zaborrik, ez argi indarrik. Pertsona eta hauen beharrean, eta hauen beharren gainean defizit zeroa lehenesten duen hiri eredua, murrizketak gero eta gehiago areagotzen doazelarik. Adibideak, jolastu parkean, Otxarkoagako euskera klaseak, udal ambulantzien erdia kentzea, behar bereziak dituzten adin txikikoei laguntza klaseak eta inmigrazio udal zerbitzuak kentzea ere. Norbaitek ezagutzen aldu sarrastelkeriaren kontrako neurririk, edota zuzenean hautatutako udal karguen hautaketaren aurkakoak eta korporazioak duen soldata handien aurkakorik, hau gutxi balitz, privatizazioak goraka doaz, aurten gazte aterpetzea edo liburutegien funtsaren kudeaketa izan dira, eta laster Altamirako karabanagunea gehituko zaio privatizatutako zerbitzu publikoen zerrendari. Merkataritza ordutegien liberalizazio osoaren aldeko apustua egiten duen hiri eredua dugu ere. Hau guztia
tono xenofobodun diskurtso gezurti eta populistekin defendatu dutelarik. Auzoetako merkatu txikia gainberan dagoen honetan, kate komertzial handien alde egiten duen hiri eredua sari gara. Erdigune eta auzoen arteko zuloa gero eta handiagoa den hiri eredua. Aipatutakoa ez dugu guk bakarrik esaten. Udalak berriki argitaratutako herritarren perzepzioaren gaineko ikerketak argiki adierazten du biztanleriaren 140ek auzoen beharrak ez direla zuzen erantzuten iristen du. 128,8 soile jotzen du nahikotzat. Errekaldeko barrutiari dagokionez, atxekabea 150-era heltzen da. Guk oso lotuta ikusten dugu aipatutako atxekabea eta EAJak PP zein PSOEren ezinbesteko babesarekin kukutxaren gainean egindako kudeaketa txarrarekin. Ilabete batzuk beranduago, Iñigo Cabacasen heriotza bortitzarekin errepikatu zutena, hain zuzen. Bietan hanka sartu zuten indarkeria eta neurriz kanpoko bortizkeria erabiltzean. Ez dugu guk esaten, Arartekoa baizik. Uribarrin gauza bera berriroz gertatzeko, eta udalak, era ofizial batean Iñigo Cabacas ertzaintzak ondo-ondoti jaurtitako pilota batek hil zuela aitortzeko batzar nagusiek egin duten moduan eta familiari egindako mina zuzentzeko lan egingo du bildutik. Herritarren parte hartzea baztertzen duen hiri eredua. Azkunaren gobernuak egun parte hartzeari ez dio duen garrantzia ematen eta horren ondorioz auzotarrongan gatazkak sortzen jarraitzen du. Sarriko egun batetik bestera bapatean agertutako zentral termikoa kasu. Euskarekiko zein euskal kulturakiko begirune eskasa duen hiri eredua. Lotzak ikusi izan dugu beste urte batez Bilboko udala euskaldunen hizkuntza eskubideak urratzen dituen udalerrien zerrendaren goi partean. Bildun aldiz urte honetan esparru guztietan saiatu gara aldaketarako urratsak ematen. Politika egiteko modu berria ekarri dugu. Sarrikoko zentral termiko bezalako azpiegitura erraldoien eta diru zauketan oinarritutako politikari harresi bat jarri diogu. Herritarrek lehenetsi ditugu interes pribatuen eta merkantilen gainetik. Gure lehentasuna herritarrak dira. Are gehiago, garai zail hauetan langileak, gazteak, emakumeak krisia bortizki pairatzen ari direnean. Horrezegaitik jarri ditugu lehen lerroan eta horrela izango da aurrerantzean. Gure interbentzioan hasieratik markatu genituen lehentasunak mantentzen ditugu. Eredu politiko eta ekonomikoa aldatzeko neurriak bultzatu. Zerbitzu publikoen privatizazioaren aurrean sektore publikoa defendatu, gizartearekiko eta babes sozialerako politikak areagotu, ordenantza fiskalak egokitu, gehien duenak gehiago ordain dezan, diru publikoaren kudeaketan gardentasuna bermatu. Erronka garrantzitsuak ditugu aurretik. Aldaketaren oinarriak jarrita daude eta urrengo urte hauetan hartutako bidea sakontzeko eta garatzeko asmoa dugu. Eta gure eraldaketarako politikan hiria herritarren neurrira eta auzoetan oinarrituta eraikitzea, euskara, berdintasuna, aniztasuna eta parte hartzea lehen mailako esparruak izango dira. Gure hiria Bilbo eraiki nahi dugu. Duela urte bete gogoz eta ilusioz hartu genuen ardura politiko eta instituzionala, eta berdin mantentze gara urrengo urtei begira zailtasun guztien gainetik.